moduz familian gozatzeko plana daukagu gaur zuek etxean eta guk hemen familia giroan gaudelako. Familia bat osatzen ari gara, bizkanaka. Bai, familiai buruz asko dakizuzuk. Nireari buruz eta... Bai, eta gero sortzen dugun miluze familia esate baterako. Maite ditugulako ja seme alabak balira. Ikustezu, naia Flavia, ze moduz, hirugarren eguna, gure Gernikako neskentzat, naia ja hartzen ez da? Trikimailu guztiak, lehiari. Bai. Flavia, non eroso? Non egoten zari apurtxuet... Hemen danian. Bai. Banatzen zaretenien aurdun da momentuena. Bai. Igual bai, hori moten deu. Neskak sorte hon gaur, dongietorri. Eskerrik asko. Joseba eta Guti, antxe erdian, eta egia da, hau podium bat balitz ere, hortxe zeundeketela, ez da? 580 euro pilatuta dagoeneko, eta oraindik ere, ilazki, pentsatzen gomidatuko gotea dituzen edo ez bazkari famatu hortara. Ikusiko da. Ikusten? Hortan ari gira, zorte hon gaurrera. Eskerrik asko ongietorri. Iraitz, Ander, ze moduz, Iraitz, nondik zatoz? Ondo, ni azpeititik. Eta ja, Anderzu? Ni aizarran zabaldik. Eta badatoz Iraitz eta Ander plan batekin, Antxon, ondo entzu? Bai. Guri dagokigu informazio hau, kike ezagutzera etorri dira miluzera. Bai. Ez da aukera izan, guk aurkezle bezala nahi genuen, baina... Hola txetokau da. Baina, konformatuko zarete. Bai. Espero kanpuan ezautzia. Sentitzen dut, zerbait egin ezake, dena den, utxune hori betetzeko. Bueno, ja ez dut uste. Iraitz, Ander lagunak eta gainera miluziek eta jolaserako gogoz zatozie. Ongietorri gurera. Eta animo, Animo, beharko duzu eta. Eta guztia esan da, jolasten aztera, goaz! Eta azteko, azte parea. Neskak, naia Flavia, umetan eta galdetu ezkero nagusitan zer izan, nahiko zenuketen, erantzuna zein izango zan? Ez berdine. Baitinot, profesioaren batolan amesten dutena? Nik astronautia guna den Bitu, oso ondo, nahiazuk? Nik ez dakit pelukeri edo lan. Bueno. Ez dakit. Nik esate baterako abeslaria. Abeslaria? Bai. Eta abeslaria espanai, neuri eskainitako kanturen bat izatean metxu bat izango karaoke batean eta izan zinen? Bai. Hori bai, oso gertu? Bai. Utziko dugu hor, karaokearena, da listo, iragana hor dagoelako. Bai, naia Flavia, abestiekin. Jolastuko dugu, eta abestietako izenburuekin. Nor duen maira? Ni. Nahi hartu leku mesedez. Abesti hauek izenak izango dira, ze taldek sortu dituen, lotu beharko ditugu. Eta paregokiak osatzea izango da helburua. Naia prest? Bai. Denpora. Kentzazpi, malen. Osondo. Akelarre. Katxalin. Katxalin esan du. Joselu Anaiak. Katxalin. Ez, kontuz? Sarama. Martín. Hirugarren mutxa. Ruper. Katxalin. Hartu lekuen naia mesedez. Lastima. Lauak atxe eginda, kanturi bat ere gabe geratu gara, orain zorioneko momentuan irea errepaso egiteko garaia delako. Osondo, a ber. Akelarrek abesten zuelako, Magali! Badoa kaletan zehar, bai. Sentitzen dugu ziongatik, punturik ez duzu lortu, baina guk ere gozatu nahi dugu pizka bat. Oskorrik berriz, Katxalintxo, Lora ederra, eta bar, Zaramaren, Iñaki, ez? Zeurrundago kamerun. Hori bai, Kentzazpiren malen, hori asmatu duzu baina gero akatxekin erori egin zaigu. 40 minutu. Eta bar, Joselu Anaiaken Marina. Hori ere bazekiten. Eta Ruperren Martin Larralde. Osondo. Demorazko behar da hori azteko. Osondo abestuta. Punturik ez. Ondo. Lastima. Joseba Guti, kantuak ez, beste pare batzuk osatu beharko. Zemuz hauzie, azteko prest? Osondo. Ondo. Nordu maira? Neu. Siglekin. Jolastuko dugu. Hartu lekue. Iruizkiko siglekin. Jolastuko dugu. Siglak izango dituzue, pareak osatzeko gai, eta sigla bakoitza dagokion hitzarekin lotu beharko da. Guti hortxe agertzen dira. Azteko prest? Denpora. Korrika. Aeka. Osondo? Autoa. Iate. Bai? Tiketa. Tao.
Oso ondo. Argazkia. Nan. Bale, Liburua. Eie. Oh, Ez ezaguna. OH. Guti hartu lekue, bikain. Oso ondo. eta Joseba bera ere... Harrituta? OH ez nakin zertzan eta harritu nau behak azkenerako uztea. Ondo, estrategia ona, Guti. Guti ere sigla batzuk, bueno, luzeska geratzen da. Hasiko gara errepasoarekin, primeran aritutaretelako. Autoa iate, ibilgailuen azterketa teknikoa da hori. Eta txanda hartzea ez da erraza, beraz, bizkorri ibili. Argazkia ateratzen dugu, nana berritu behar dugunero. Ez ezaguna OHE, alegia, objektu egalari ez ezaguna. OVNI ezaguna bingo zaizue akaso, baina OHE euskaraz. Tik eta tao, trafiko eta aparkamenduaren ordenamendua da tao. Bezarka bat denoi. Liburua eie baita euskal idazren elkartea. Eta korrika aekak antolatzen du. Beraz, 60 puntu. Oso ondo. Eta pareak osatzeko, Iraitz eta Ander, gure 3. parea, bueno, estreinatuko da. Nor joango da Maira? Neu jungo naiz. Ander, hartu leku mesedez. Zenbakiekin osatu beharko ditugu pareak, zenbaki bakoitza dagokion hitzarekin. Osatu eta parekatu beharko da, Iraitz. Vale. Ander, hasteko prest? Bai. Denbora. Oso ondo. Katua. Zazpi. Bai, Sudokua. Behatzi. bai, Intxaurrak. 14. oso ondo. Axola. 5. Ui. Oso ondo? Asko. 11. Eiffel. 3. Bikain. Hartu leku mesedez. Ander. Ondo pentsatuta, Oso ondo, ondo aukeratuta. Sekulako estreinaldia, Iraitz eta Ander. Akabo. Errepasoarekin hasiko naiz, ez naiz kike. Baina, utziko diazu, Ander. Bai. Bikaina aritutara ez, katuak 7 bizitza ditu, 5 axola zaizunean, bat ere ajola ez zaizun seinale, sudokuak 9 gelaxka eta 9 kuadro izaten ditu, asko 11 ikusteko jaioa gara eta bar, intxaurrak berriz urrutikoak 14, eta Eiffeldorreak 3 solairu dituelako. Eta zuek? 60 puntu! Aupa! Hasi gara, puntuak banatzen, guztiek ez dute lortu punturik, baina badator horrengo proba. Isil-isilik, eta ikusi ditugu ja, Naia eta Flavia, izerdi patxetan, bueno, izerdia ere izan daiteke kontzeptu bat, keinu bidez azaldu beharrekoa, isil-isilik proban hori egin beharko duzuelako, imintzio bidez, marrazki bidez, kontzeptuak adierazi. Naia eta Flavia, maitxora nor, Naia bera, Hartu leku Naia. bere konfort, ere mura, nola baita ezta, hor baitago bera gustora. Ondo dakizu moduen aldatzeko aukerak, Hori. denporaren barruan. Ados, kontzeptuak bertan, Aupa Naia. denbora. Imintziek hasiko gara. Yoga. Bale, Bai, oso ondo. Sakatu, aurrena. Itxasoa. Kuadro bat, itxasoa. Olatuek. Izan badira. Aldatzeko aukera dago. Kamizu. Bai, eroglifiko badiru dio, ez da? bai. Aldatu, Aupa Naia, guazen. Arrazen berriro ere. Keba. Mar, paso. Imintzioka bestela, aukeratu. Ea. Venga, Horrika, Hor. zumba, Venga, oso ondo. dantza. Salsa. Gertu? bero. Joder, Bota, flamenko. Ez? Bota? Hauai txitak, bale. Denpora. Samba. Samba. Ega luzea eta Kuba. Kuba. Bata. Bai, hori da. Piktorikotik abstraktora egin du. Bai? Ez dut errapatu, karo, kubata egin dut, baina taken duta. Claro. Begira. Eto, Kuba libre. Samba. Ondo, bueno, bat. 20 puntu.
Eta ohar batzuei, eta etxean ere, lehiatzera etortzekoak bazarete, imintzioka aritu den lehiakidearik edo errurik ez bota. Hori da samba. Bronkarik eta herrietarik ez egin. Joseba eta Gutizok ere haserretu gabe, baina nor joango da maitxora? Osta beneu. Ostabe Guti. Hartu leku Guti, besedez. Gutirentzat ere samba ona litzateke Bai, da, pisu ederrak endu du gainetik, auri pentsatzen joango Bai. da. Eskerrak, samba izan Baina niretzat. izango da beste Bai, zerbait. izango da. Guti prest. Denbora. Marrazen hasi da. Ondo. Oso fin, bai. Azalorea. Lorea. Arrosa. Oso ondo Eskua. Guti. Heldulekua. Zer da, Joseba? Txaloa. Txalo jotzea. Ez. Txaloa. Aldatu egin du. Aukeratu kontzeptua, mesedez? Guti, aukeratu? Vale. Goiara. Sarraila, tenisa. Reformak ikusten diren. Bero. Padela. Pilota, sakea, errestoa, frontoia, pinpona. Pinpona maiten iza. Zuzen. Haupa, Guti. Imintzioka Guti, bai. Bai, Guti. Regetoia, rapa. Vale. Rapa, oso ondo! Segi! Lausa. Denbora. Hartu leku Guti. Ukabila, Joseba, ukabila. Eskua eta ukabila oso ondo. Baina, asko uzau zait, denbora bukatuta ere Gutik segiten nahi zuela rapero izaten, joder. Nila naiz bueltatuko lehengo Guti izatera. MC Guti izango naiz aurrerantzean. Eta asmatu ditugunak rapa eta maiten iza, oso ondo. 40 puntu. Yo. Aha. Iraitz prestatuta zaudete, proba honetarako. Bai, ados. Nork hartuko du lekua? Iraitzek. Primeran, Iraitz keinuka eta marrazen orduan. Ander bat aukerak guk lagundu alizateko be bai. Garrantzitsua hori. Eta barretar. Parte hartu behintzat. Iraitz prest, kontzeptuak bertan. Denbora. Sokati da. Bai. Zuzen. Aukeratu, Oso ondo. Vale. Ondo. Bai. Papera, Gusten da, Ander? txorreskilua. Ez? Borra oma, Ondo. impresora, ez da. Ondo aritzak, oso ondo. Play, musika, ez. Bero, zer dori? Kaseta. Oso ondo, bai. Sakatu. Vale. Hortxe. Ez dakit, Ondo Iraitz. Bota, Ander. eskontzia. Bai. Ezontza. Eta azkena? 15 segundo. Azken marrazkia. Kotxia. Bero. Tankia. Ovni, ez dakit. Denbora. Autobusa. Autobusa. Omnia. Aizarna zabalen, umeak eskolara tankean joaten direlako. Aldamenean jarrita, baina oso ondo aritu zarete, Iru, autobusa bakarrik geratu zaigu asmatu barik. Primeran. 60 puntu. Hitz eskultura goaz. Oraindik puntuak eta buruari eragiten Bai, gabiz, eza, mekanika hori. Hitz eskultura iritsi gara eta esandako egako hitzak erabiliz, eskutatuta dukagun hitz hori asmatu beharko dugu, bikoteka be bai. Nor joango da maida? Ni. Nahi hartu leku mesedez. Badakizue, hortxe agertzen dan. Hitza, txandaka, hitz bakarrarekin asmatu beharko Hori da. dela, eta txanda pasa egiteko aukera be bai. Naia? Bai. Denbora. Liburu. Irakurri. Marrazki. Komikize. Oso ondo. Ure. Likidoa. Edateko. Coca-Cola. Kristala. Izotza. Plastikoa.
Paso. Txanda pasa. Kotxie. Autobuse. Kaminoa. Karreterie. Batera. Karrilek. Paso. Txanda pasa. Propioa. Nire. Hartu lekue, ontzira, autobidea iritzia, pasatu ditugu batzuk. Propioa, egia iritzia, norbera dena izaten delako. Baina, azkenean, komikia bakarrik asmatuta, hori sartu da sikiera, 20 puntu. Joseba Guti, zeuen txanda, hitz eskutuaren atzetik joateko, zein duen maira? Ni joango naiz. Joseba, hartu leku mesedez. Hitz eskutuak ditugu, eta ia nola adierazi batek besteari, hor eskututa daukagun berba zein den, denpora. Osasuna, Medikua. Zondo. ibilgailua, Kotxea. gerrarako, Tankea. Zondo. eskoletan, Irakaslea. froga, Azterketa. Kain. erreka, Ibaia. gainerako, Erreka. pasatzeko, Zubia. Zondo. bankuak, Parkeak. dirua, Kutxak. haunditzen, Denpora. Joseba, hartu leku. Hori, Berea zuen ba, hori berak bakarrikaki. Berea zuen ba, kontzeptu hori, Interesa. Interesa gora egiten duelako. Etengabe. Puntuek bezalaxe, Lau, zuzen eman da, 80 puntu. Joseba zalpenak emoten. Interesa, bankotako interesa. Eta hitz bakarra erabili behar, Hori da kondena hori, Hasi zera zube ekonomia ikasten. Bai, Instantzian. egia da, batxilergoan lehen urratsak eman da, eta Ondo. abentura berri bat. Iraitz, Ander, ez dugu esan ondino zer ikasita zaudeten, Iraitz, zer ikasi zu? Nik izarte integrazio no. Eta lanien zabiltz? Momentuz ez. Kusiko du. Ander, zuk? Ni mekanizaua ziklo bat indadaka eta informatika inez. Oso ondo. Ba, hitz eskutoren bilagoaz, zeinekin? Neu jongo naiz. Iraitz, hartu leku mesedez. Paso egiteko aukera, trabatuz gero, zeuek ikusi, zeuek neurtu, batek gauza bat esan bestiek erantzun, ezin dira bi hitz, eta bi erantzun elkarnatzien emon. Vale. Iraitz, Primera. denpora. Paso. Beste bat. Bidali, Jaso, papeles, fax, antzea, eskutitza, Bale? Oh, bizikletan, txirrindularia, kaminue, pista, erritik, saiatu. erritikan, Esan zerbait? itzulia, ez dakit, kolorie. ez dakit. Bueno, paso. Zorgine, Zorgina zugarra muru. Hartu leku Iraitz. Bidegorria, zen, Ander? Bidegorria. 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 Apurtzen grabatu gara. Kolorea ere bota du. Bai. Arreta eman dit niri, pistak ematerako nere aurpegia. Zola, esan dut. Fede handiegirik gabe aritzen zareteia ere. Bizikleta, baina ez dakit pa. Baina azkenean 20 puntu. Eta markagailuak nola dauden ikusiko dugu. 40 puntu, Naia, Flavia. Joseba Beragutik, 180, oso ondo. Eta 140 punturekin Iraitz eta Ander. Ondo. Begira zer daukadan eskuartean, Burgosko Euskara. Hiztegi txikia, Aitor Aranak bildu ditu, hitzak liburuska honetan, eta, Burgosko Euskaran erabiltzen ziren berbak dira, eta bertotik hartu ditugu berbak, toponimiak eta dokumentu zarretatik jasotakoak dira gehienak, bertotik hartu ditugu berbak gaurko tribuaren berbak osatzeko, gaurko taulak osatzeko. Tribua nolabait Burgos izango da gaur. Eta Bai, bertako euskara bai, behintzat. bertako euskara behintzat bai. Zeuentzat, Naia eta Flavia, lehenengo taula, prest, neskak? bai. Baba dator, eta eutxi, denpora. Segatu, Daiatu. arkaitza, arroka, Atza. zarra,
Saldua. Ez. Segatu, Daiatu. arkaitza, arroka, Atza. zarra, Saldua. ez. Josebaren txanda. Segatu, Daiatu, arkaitza, arroka, atxa, zarra, jarra, txerri emea, petxa, ez. Segatu, Daiatu, arkaitza, arroka, atxa, zarra, jarra, txerri emea, ardia. oso ondo. Oh! Zinetan. Txerriemea ahardia. Hemen beste animali batekin naztuko genuken arren, gutik primeran asmatuta, 4 erantzun zutenekin, ikusten nolari garen da guztia barneratzen. 40 puntu! Oso ondo. Gero esango dit nahi egin duela, Ez, bai. banatzeko hemen. Egia da, egia da. Banatzeko hemen. Bai. Elkarri laguntzeko daudelako. Burgosko euskararekin jarraituko dugu, Joseba eta Guti. Ezagutzen duzu lekua? Etxe uda pasatzeko eta badaukazue Burgosen? lekua ez, baina Aitorra Arana bai, legazpiarra da. Aitorra Arana bai, oso ondo. Berari musu handi bat, gure partetik. Bigarren tabla zuentzat. Denpora. Egutera, Joseba. Egutera, ekitza, Soila, soilunea, buru soila. legarra, Ez. Egutera, Ekitza, soila, soilunea, buru soila. Galbarra, Ardiak gordetzeko lekua, artegia. Alkorta, Artxintxarra, Legarra, estugunea. Hermina, Baratzea, Portua, zintzilikatu. Dindeatu, Zimeran? Eta segien ezake kontzeptua botatzen, eta gutik asmatuko lituzke. Ze etzara zu Burgosen jaioa edo izango ba? ez, amama, Amama bai? Benetan? Bai. Eta ez izun ba berak zuri esango Ez. galbarra? Buru soila, ez. Polita izan da, irudia esan nahi dut, galbarrek galbarra erantzun dutelako, eta taula oso osatuta, 100 puntu! Benetan? Hirugarrena, liburuarekin jarraituko dugu. Iraitzander, hirugarren taula zeuentzat, komeni puntuak zeuen aldean geratzi, Komeni. Iraitz, hasteko prest? Bai. Denpora. Belea, Aldaia. ez. Belea, Erroia, malda, aldapa. aldaia, Bideztidorra, bideska. bitza, Ez. Naia? Belea, Erroia. malda, aldapa. Aldaia. Bideztidorra, bideska. Kalarra. Ez. Belea, Erroia. malda, aldapa. Aldaia. Bideztidorra, bideska. Narra. Ez. Joseba? Belea, erroia, malda, aldapa. aldaia, Bideztidorra, bideska. Gina! Gutik bazekien akaso? Gina, hori zen zuzena. Hitz gehiago eta ikasi zenizkion, amonari, horrela? ez. Ez, taulakoak, eta listo. Eta orain, bi zuzen eman da, 20 puntu. Ez. Eta ez da argibide Ez, gehiago ez hori da? galdetu. Ez. Hori da. Markagailuetara joateko momentua. 40 puntu nahi eta Flavia. 340. Joseba eta Gutik, oso ondo. Iraitzander, 340 puntu zuen markagailuan. Eta honen bestez, Naia eta Flavia, 40 punturekin. Ja. Eta tarte, jotxalo, bai. Egia da orain arte, lehen fase honetan bereziki fin aritu zaretela, aurreko bi egunetan, iritsi da azkena ere. Bueno, ze moduz nahi esperientzia? Ondo, pues sinik, bai. Flavia, ze moduz? Bai, pues sí. Espero genuna baino gehiago. Egizan bai. Ondo? Ederra, alkarri ikustie, alkarra zagutzie. Eskerrik asko tertzia Eskerrik Renesta. asko. arte. Zuhori. Adi, zazpikien tarte iritsi gara. Gaurko zazpikia, gatik iritsi zaigu. Honako kartela topatu baitugu bertan, gautxori zerbitzua San Pedro jaietan, egunak, bagilak 24, 25 eta garagarrilak 1 eta 2. Ba, oso ondo, ez da?
Bagila ekaina da, garagarria uztaila. Kontua da, kartel hau gaztelerara ere itzuli dutela. Eta itzulpen hori egindakoan hause idatzi dutela. Días 24-25 de las vainillas y 1 y 2 de las cebadas. Alegia, ilaski behingoagatik itzulpen txarra izan da gaztelerara egindakoa. Hau historikoa da. Bide batez jabetu omen ziren, hankasartzeaz, baina ordurakoia 800 kopia eginda omen zituzten kartelenak. Hala ere zoragarria izan da, honelakoak ikusten badituzue, honelakoak aurkituz gero, bi aldu geuri jarri gurekin harremanetan, eta gustora erakutsiko ditugu. Bigarren fasa iritsi gara, 0tik hasiko dira gure lehiakideak berriro be, puntuak biltzen. Hortxe, ikusten ari gara, gero sokatiran jokoan jarriko duguna izango da gitxi gora bera hau, puntuak bildu, aliketa gehien, gero puntu hoiekin jolastuko dugulako. Eta puntuak bildu biltzen hasteko, lehenbiziko ariketa, definizioena. Guk definizio eman, zuek ze hitzez ari garen asmatu eta laguntza modura, izkitxo batzuk ere, badituzue Joseba eta Guti, txanaka, biak prest, ea ba, denbora. Eskuaren aurraz ematen den ukaldia. Esku aurraz. Akaitekoa, zapaitekoa, Ez, baina segi. zaplastekoa, zapaitekoa, ez. Masailekoa zen, masailekoa. Egunerokoan ondo ikusteko erabiltzen ditugunak Guti. Betaurrekoak. Betaurrekoak. Okulistak zehazten duen zuzentze gradua. Graduazioa. Graduazioa. Unibertsitateko graduazioan ematen dizutena. Titulua. Bai? Nekazaritzari dagokion lanean aritzeko garai egokia, Joseba. Sasoia. Sasoia. Bildu den labore multzoa. Usta. Uzta. Batzuentzat, eguzkiaren onena, Joseba. Itzala. Itzala. Eta itzala handiko norbaitek duena, Guti? Zer du? Itzala handiko batek? Prestigioa. Prestigioa, bai. Aitzaki askorengatik sortzen den itzordu gastronomikoa. Definizioa polita da, Aitzaki askorengatik sortzen den itzordu gastronomikoa. Afaria. Horrela, bai, Ondo. Zazpi asmatuta, osondo 70 puntu zuen markagailura. Eta Iraitz eta Anderren txana orain. Biok prest? Bai. Urduri? Fiskat. Bueno, ba, hartu arnaza. Zaken duitasuna. Eta guazen astera, denbora. Epe batez elikagairik ez hartzea, Iraitz. Baraua. Baraua, bai. Barau egitean ogiaz gain hartzen dena. Ura. Ura. Iturri batek ematen duen ur kopurua. Ur kopuru hori. Iturri baten, M eta R. Saiatu zerbaitekin, ez? Bota, lasai. Emaria zen, emaria. Eta dagokionetik asko ematen duena berriz? Hor ikusten dira ba? Izta asko? Asko ematen duena? Hasi bokal batekin, ez? Emaria eske. Eskuzabala zen, berriz, egunkari edo aldizkarietako iritzi artikulua. Zutabea. Zutabea, bai. Pertsona edo gauzen segida. Bota. Ondorena. Errenkada. Errenkada. Autoritasunak, Iristen die, eta iristen dienien horrekin jokatu behar da. Oso ondo ala ere, 3 asmatu eta 30 puntu zuen markagailura. Eroglifikoetara goaz. Joseba Guti, veteranoan leku hartuta, bueno, ba, eredu eman behar, beste bikotei. Azteko prest, Joseba Guti? Bazuen eroglifikoa badator, denpora. Bazen pirata bat, Bizar zuri. bizar Bizar gorri. Bizar gorri, oso ondo. Bai, ikusten benituen hor, bizar gorri, bikain. Hori da, Joseba. Jojo txalo, Joseba Barandearan aditua ekonomian eta koloreetan. Ere bai, baita ere. Ondo, hasi gara asmatzen, ez da gauza horik. Bigarren eroglifikoa dator, denbora. Azkarra izan da, Izien Zer ikusten da? karratua. Izi, otzien
Zien erroa. Entzierroa. Entzierroa. Entzierroa, hori bai. Ikusten da, ezta? Entzi bat ikusten dugu, matematikako erroaren zeinua. Entzi erroa, entzierroa, azkarra izan da. Oso ondo. Da, mekanika barrera daukate, ja. Ondo. Hirugarrena nahi dute. Kolorerik etzan da, errexagoa. Beti, bai, kasu horretan, bai. Jarri, Josebari jarri koloreak, beti. Hirugarren hieroglifikoa badator denbora. Lorentzako txokolatea. Belarri, ez? Hotz. Edo ondardar. Hotz bada, erantzunaren zati. Hotz, Lorentzako txokolatea. Bihotza, polena, erlea... Ospela. Ospela. Ez. Hotz, esan dugu baietz. Zoragarria da salpena, Ikusten dugun pertsona, ikusten duzu moduen, gorra da, Gor, hotz, hotza dauka, gorotza. Gorotza. Bai, azalpena eta gero, bai. Edo, oraindik ere argazkiari begira. Bero gaiutik gertu hotzarekin gorra, gorotza. Bai. Osondo? Egia azken hieroglifiko honek puntutan ere gorotza eman dizuela, baina aurreko biak asmatuta, 60. Pero, Josebak esaten du gero, ona zan, bai, gero, bai. Ba, ederto, iraitzan der, zegoen txanda. Hieroglifikoetan eta, ze moduz? Bueno, behaienak asmo ditu. Ikusiko dugu. Hirurak? Ez da txarra? Hirurak. Bale, ba... Zeuena dator, iraitzan der, denpora. Burura eroriz gero, potx. Teila. Oso ondo. Bial. Oso ondo. Zer ikusi duzu? Ander, bueno, ikusten dugu. Te bat, hilda. Hori da. Teila. Te poltsa, illa, teila. Oso ondo. Teila. Ondo. Sona. Hieroglifikoak asmatzeko du umorea izan behar dute gure milusek, badute. Oso ondo. Bigarrena dator, denpora. Kilometroetan aurten. Zer ikusten da? Zakarretan. Zer ikusten da? Ez dakit. Goian, behan, zer? Zarra. Ez, nola dago? Irri. Irri, baderantzunaren zati. Irri. Irri, goian, barra, behan, irri barra, aurten ibarran izango dira kilometroak, hori da leloa, urriaren bian izango da, irri barra. Ze, Anderrek esan du, A2, bai. Ander, tabernaria zara? Bai. Buelta bat inberko dugu. Bai, barran edo, irri barra, bueno. Dena dela. Hirugarren ere bat daukagu zeuentzat, Badator, denpora. Agintari gorena. Zer ikusten da? Mariatxi, Bai, baderantzunaren zati. Mariatxi. Baderantzunaren zati. Mariatxi, zer ikusten da behian? Bite. Bai. Mariatxi. Bai. Marbite. Mariatxi bite. Mariatxi bite. Bai, mariatxi bite. Bai. Mariatxi bite. Bai. Mariatxi eta bite. Mariatxi bite. Nafarroko lehendakaria. Asmatu dute nahi gabe bezala. Bai, nahi gabe. Maria du izena, ez mariatxi, eta bite, baina egia hieroglifikorako hobeto zetorkigula hauxe. 60 puntu, oso ondo! Oso ondo! Esaldi bihurrietara goaz. Oso bihurriak. Ari nintzen pentsatzen... Mariatxiak ikusi da piztu egiten naiz. Bai. Esaldiak antolatzeko unea orain. Joseba eta Gutirekin gaur lasai hasiko naiz gainera. Ondo. Euren tonu gozoan eta bar. Batzuk antolatu, eta besteak bokalez osatu. Joseba eta Guti bai? Bai. Sekretu txoak esaten elkarri? Estrategia. Estrategia? Bai. Ea ba, nik ere badukan nirea. Denbora. Anaia. Ez? Neskatila. Ez? Gurasoekin. Gurasoekin. Eta. Anaia. Txikiarekin. Bizi. Da neskatila hau. Da neskatila hau. Oso ondo. Batzitan, errazta guztien atu. Estrategia da gutik ez esatea tutik. Hori da. Ez da? Ondo iten badau. Hori ere egia. Bestela bien artean nasketa sortzen data. Guti arrazoi jakin behar da tarteka. Usten, terrenue. Ea ba. Nik ez dakit edo. Belarriz berotu? Belarriz berotu. Bokalez osatzeko hau. Demora.
Berarekin berarekin eta lagunekin esertzeko ilara Egin beharko duzu beta gero bokala, ez da ba. Benesa, binosa, bonusa, Ez. Bu. Buenos Airesen. Denporaz kanpo. Leku bat, bale. Ikusi du zerbait gutik. Bai. Hirugarrena, berriz ere patxadaz, antolatzeko une hau. Denbora. 10 urtez. Ez. Ia. 10 urtez. Argitaratu ziren. Komikizintak. Argitaratu ziren? Haren komikizintak. Hori bai. Oso ondo da hiltza. Joseba eta Guti. Bale, ritmo hartuta, leku hartuta. Ondo zabiltz? Horrela, lan erdiak ematen izkiaten niri ere. Bestela kudeatu behar ditut biak, orain Joseba bakarrik. Bokala gozatzera. Denbora. Munduan. Zerbait. Gorroto. Badu. Hori. Zopa da. Bale. Oso ondo. Hiru asmatuta 90 puntu zuen markagailura, eta asmatutako pistak. Gurasoekin eta naia txikiarekin bizi da neskatila hau, ia 10 urtez argitaratu ziren haren komikizintak munduan zerbait gorroto badu, hori zopa da. Nor da? Mafalda. Ikus dezagun. Bai! Eta komodina! Joseba Guti, komodina eskuratu duzue, puntuz zaparradaz gain. Enekien nik zoparen kontu hau? Bai. Bai. Begira. Zopa, ni ere naiz berezik izalea, zu hilazki? Gerota gehiago, gerota zarrau, gerota zopa zali hau, bai benetan. Adinarekin dator hori. Bai, berotasune. Zondo, garai polita datozkigu ordu. Eta garai politak orain, Iraitz eta Anderri ere mekanika, barrenatu dugu, bizilagunak ikusita. Ados, lehenbiziko esaldia antolatzeko. Denbora. Italiatik. Ez. Frantziako. Erreginaren. Sukaldariek eraman zuten Italiatik. Oso ondo. Bale. Iraitz eta Ander, zailen eginda. Proba guztietan lehenengoa da zailena. Ondo? Oso ondo. Orain segi. Eta bokalak jarri esaldi honi. Denbora. Nahasketa arraro xamarra proposatu zuten Maitxak eta Ixiarrek. Oso ondo. Bale. Zugu ezer esango... Kantuan hasi da. Denbora. Herrialde. Batzuetan. Saltza zuria. Izenez. Ezagutzen da. Bale. Oso ondo. Gaiz, baina esan. Ondo. Hori da. Bakarrik gando, Anderrek gaina protagonismoa usten dio. Polita. Iraitzi konfiantza puntu hori esan eta bota lasai. Bai. Ze primeran aritzarete. Ikain, bikote. Eta laugarrena, bokalez osatzea. Falta. Denbora. Ezinbestekoa da, osagai hau. Kroketa goxoak egiteko. Oso ondo. Lau arrastoak asmatuta 120 puntu Iraitz eta Ander zuen markagailura. Hortxe ikusten ditugu nola datozen. Eta Frantziako erreginaren sukaldariek eraman zuten Italiatik, nahasketa arraro samarra proposatu zuten Maitxak eta Ixiarrek, herrialde batzuetan saltsa zuria izenez ezagutzen da, ezinbestekoa da osagai hau kroketa goxoak egiteko. Zer da? Bexamela. Ikus dezagun? Zaratari gabe. Ai, bexamela eta pastela. Ai, bexamela. Bueno, honi eman berri dugu. Bexamela egitzegu lehortu. Ez tarritik pasa ezin da. Egon zara itxaroten. Eta bereik ere bai, Bai. Pista irakurri bezala. Komodina. Iraitz Ander bikain. Joseba Guti besterren beste. Bikain. Sokatirera, iritsi garelako, eta orain ez gertatuko da? Sokatira honetan? Orain, sokatira, galanta. Eta puntuak dantzan jarriko ditugula, batez ere, 2 minutuko denbora tartean, helburu nagusia noski, puntuei eustea, denborak aurrera egin ala, puntuak galtzen ariko zaretelako. Eta orain bai, sokatirera goaz. Berrunda 10 punturekin, Iraitz, Ander, zeuekin hasiko naiz. Zeinek erantzungo
dizkit galderak. Iraitzeko. Osondo, Iraitz? Prest? Denbora. Zein da Euskal Herriko urtegirik handiena? Paso. Itoiz, nola du izena atletiken estadioak? San Mames. San Mames Barria, bale. Joseba eta Guti. Prest? Denbora. Nola izena zuen Amerikako Estatu Batuetako beltzen bizikalitatea hobetzea helburu zuen 60ko hamarkadako alderdiak? Paso. Pantera beltzak. Nola izena du 2 urtez behin Euskal Herria zeharkatzen duen euskararen aldeko lasterketak? Korrika. Osondo. Eta puntuak ere, bueno, ari ira lasterka, oraindik ere denbora asko, eta markagailuak nahiko berdin duta. Iraitz eta Ander, zuen txanda orain. Iraitz Ander, denbora. Zein uharteren jabetzaren gatik dute liskarra Bermeok eta Mundakak? Paso. Izaro, zer edaten du arratsaldeko 5etan Erresuma Batuko erreginak? Tie. Osondo, tea. Eta berak ere esan, txi, esaten du, nola bai? Ti esan duzuzuk, tea, berak. Eta komeni, paso egiteko bada, paso hori lehenago ere botatzea, bitartean puntuek alde egite dutelako. Joseba Guti, denbora. Lapurdiko zein herritan dago Eliza ortodoxo bat? Baionan. Biarritzen, zein divulgazio zentro dago Iruñeko Yamaguchi parkean? Paso. Planetarioa, zein da Europako sumendirik aktiboena? Etna. Osondo. Ondo, Iruñeko Yamagutxin planetarioa, hori da. Aukera, bertara joan eta izarre ederrak ikusteko. 273, 217. Bueno, jokoa dago hemen, eta minututxo bat oraindik aurretik. Iraitz, Ander, denbora. Zein museotan dago Pablo Picassoren Gernika kuadroa? Paso. Reina Sofia Museoan, Madrilen. Zein animaliatik eratorritako jakirik ez dute jaten musulmanek? Txerrille. Osondo. Txerriek, juduek ere ez, akaso datua hain ezaguna ezen arren. Osondo, Iraitz eta Ander. Joseba eta Guti, denbora. Nola du izena Nafar hegoaldeko euskalgintza laguntzeko herri ekimenak? Herrigora. Osondo. Eta ze saski ederrak. Saskian puntuak zuek orantxe, eta eutxi horri noski. Iraitz eta Ander, denbora. Bizkaiko zein herritakoa da Gatibu musika taldea? Gernika. Osondo. Gernika Lumo. Joseba, Guti, denbora. Euskararen aldeko zein ariketa egingo da berriz aurtengo azaroa eta bendu artean? Euskaraldia. Osondo, Euskaraldia. Iraitz Ander, denbora. Nafarroako herriberako zein herritan jarri berri dute kale izendegi elebiduna? Paso. Lodosan, zein da eguzki sistemako planetarik txikiena? Pluton. Merkurio, zein erreferentzia historiko hartzen dugu kontuan mendebaldean urteak kontatzeko? Kristoren eriotza o jaiotza o... Kristoren jaiotza, bai. Eta Kristoren komodina ere badaukazue. Egile. Orain arte erabili gabea, eta Jaztuta. azken tarte hau, balia zenezakete horretarako. Gogoan izan hori bai, orain Joseba eta Gutiri kendutako puntu guztiak zakura joango direla, eta zuentzako ere komenigarria direla horiek, biharko bada ere. Vale. Joseba Guti, komodina, erabiltzeko be bai. Denbora, Gipuzkoako zein herritan egin zuen egonaldia Victor Hugo idazle frantsesak? Irunen. Pasaian, Frantziako zenbat tur irabazi zituen Miguel Indurainek? 5. Bi segundu faltan, Iraitz eta Ander. Galdera irakurtzeko ere nahiko lan izango dugu, egia esan. Bai, Denbora tarte murritzagatik, baina bukatu egin behar da. saiatuko naiz, Denbora, zein koloretako singola erabiltzen da bularreko minbiziaren kontzientzia adierazteko? Arrosa! Eta hau da puntu festa, sekulako sokatira izan dugulako gaur, eta Josebak eta Gutik 373 puntu irabazi dituzte. Iraitz Ander, osondo. Bueno, sokatiran ere behar dalako taktikak eta pasoak eta komodinak eta, baina zen moduz lehenengo programan. Ondo, justo. Hau zan gure helburua, bigarrengo benea pasatzea, así que... Ezkik ezagutzea zen helburua. Bueno, bai. Ea bihar. Ados? Mila esker. Eskerrik asko bikote, bihar arte. Eta heldu gara honen bestez, iluzeko finalera, zakuaren bila izenekoa, naiz eta izan zezaken izen modura, Joseba eta Gutiren txokoa. Zermetxe dauzkagu,
etengabe. Eta sekulako lana eginda gaur ere, 360 puntu eskuratu dituzue, hoiek euro bilakatuta. Eta aurretik zenituzten guztiekin metatuta denera, 953 euro! Interes gabe! Hori da, Joseba, ondo kudeatuko dituzte. Eta hori gutxi balitz, finalean, jokoan, zakuan ditugun euro guztiak, 2.457! Sekulakoa. Ze txalon! Ze txalon. Eta txaloak nondik datozkigu ba, bidazki. Ba, foruko barneta egitek. Foruko barneta egitek! Eta batzuria entzuten nabil animatu direla miluzera parte hartzen eta. Lehiakide modura salto egiteko, eta izen ematen eta. Oso... Zuek etxien beste horren beste, Ikuslego magikoa, gaur nolabait. Zuek ere, ulertu dugu. Zuek ere parte hartu nahiko bazen duten oski, etorri, ikusle modura edo lehiakide modura. Animatu, Finalera goaz, Joseba Guti zeuekin, guazen, zakuaren bila. Euskal Herriko 7 kirolari izango dira zakua eramateko giltza eta eremuak 3 hauek. Txirrindularitza, atletismoa eta igeriketa. 7 kirolariren izenak emango dizkizuegu eta zuek bakoitza dagokion kirol modalitatean kokatu beharko duzue. Guztiak asmatzen badituzue, ederto ospatuko dugu. Badator lehenengo kirolaria. Sara Carracelas. Ez dakit atletismoan jarriko nuken, edo... Bai, txakiat, nik gehiago pentsetan jota igeriketan dela. Igeriketan nando, fotoia. Igeriketan. Bigarrena. Teresa Errandonea. Teresa Errandonean aparra da atletismoan, menerdian utziko dugu. Badator 3. Naia Zudaire. Nik ez dut ezagutzen, baina txirrindularitzan izan lehia. Venga, txirrindularitzan jarriko dugu. Bai, emoiok. Badator beste kirolari bat. Elena Loio. Elena Loio... atletismoan jarriko nuke, ez? Bai, atletismoan utziko dugu. Beste bat. Marta Mendia. Marta Mendia. Mendia... atletismoan igual? Bai. Ez dakiztugunak atletismoan pilatzen dugu, Atletismoan, jarriko dugu. Urrengo kirolaria. Tania Calvo. Tania Calvo. Igeriketara eraman Bai, dugu edo? igeriketara. Igeriketara bialdu dugu. Eta azkena. Ane Santesteban. Hau txirrindularitzan, utziko dugu. Txirrindularitzan. Este moduz? Joseba Guti? Ane eta Teresa uste dut ondo daudela, besteak ia zalutzak. Ikusiko dugu. Bas gaitezen. Sara Carracelas, zalantzekin hasi gara, atletismo edo igeriketan jarri dugu, zuzen alda. Oso ondo. Zuzen, igerilari errenteriarra, 10 domina dauzka, joko olimpikoetan. Eta Elena Loio atletismoan jarri dugu. Bai? Bai. Bai, iraupen lasterketetan espezialista, da, arabarra.
Ane Sant Esteban, txirrindularitzan, eta ezaguna Josebarentzat. Bai? Bai. Eta ezaguna oroar, errenteriarra, egun errepidean dabilen euskal txirrindulari ezagunenetako bat. Teresa Errandonea. Atletismoan. Bai eta trukakia dator. 4 kontzeptu asmatuta, aukera, geratzen diren 3 bat aldatzeko lekuz, zalantzak izan ezkero. Zalatuko jok? Ez nik ez dakat irizpiderik aldatzeko. Hor jartzeko ere asko ez, beraz. Alea jakta ez du. Ez dugu trukakirik erabiliko. Ez dira trukakizaleak. Joseba eta Guti. 3 kirolari, bakoitza eremu baten, jarrai dezagun. Marta Mendia, atletismoan. Bai? Bai. Bai, altuera jauzia egin zuen berak, 24 urteko ibilbidean. 5 asmatuta, biren faltan, zaku hori, pixkanaka diruz betetzen ari zaigun zakua, 2.947 euro gaur jokoan, nahi azudaire, txirrindularitzan jarri dugu, zuzen alda? Igeriketan eta Tania Calvo txirrindularitzan. Baina alata Alderantziz, guztiz ere, zerben, oso ondo. alata guztiz ere, 943 euro dagoeneko pilatuta, Joseba eta Guti maisu, zalantzarik gabe. Joseba Guti bikain eta esandakoa dirutxua pilatzen eta egunetik egunera milusten lekua bilatzen, geure moduen, etxekuen moduen. Zuekin batera bezalaxe. Eskerrik asko horregatierren. Arte.